Maikruz onda ba. Maikruz. Bueno. Antxe, bide bastarran utziet. Hane hongo honezko. Aserretuta. Ikio beharra. Baila. Aserretuta, jazera. Suerte pixka bat egin honezko bat ematek hartuko zuen da, ea mangozun Zumarragako ospitalea, o Donostiako ospitalea, eta han eukiko hue. Zea, hosi genua honezko entxufatuta. Bakizu, harriko eskorra, helmen dago zuen harriko eskorra, arkaita eskorra itego baino, asko ze, euskorra hua bala. Eta hasi zei bat txula jarrita, bea forman omen da hola eta oinez, etorriko omen da hola eta guri akutzeko, omen digula forman da hola eta bentu. A ber, isilik promesan bat dauken. Promesan batean da eta hor duen etorrikoa. Bueno, eta gainan zezen mauspeio. Ondo, ondo, bai. Bengo pakearekin, ondo. Oso. Ai, oso, oso. Bai, bai. Mauspeio, hiru ordu bai hau txietela. Hoi, non bete eroita eo. Zeu zer ez zailo, papasako. Ez que kotxeik ere ez dator da, bestela jakingo benun, baino? Protezion zibilo horta deituko aldeu. Karmen! Osea, ertzainan helikoptero aldo. Hemen naiz! Hori ama! Hori ama! Pello! Hemen dago! Hori ama! Pello! Oi, Carmen! Lurtu eta gende! Euniko amabosteko desnibela doa, abixatu itea, Mai Carmen! Ai, amo! Txotxola! Lerrindana, txotxola! Lerrinda! Bueno... Ai, amo! Ze sustua! Mein da un bat prestatu beharko deo. Bai! Indara beharko zu, eh? Meziet, bai! Que no estes ba estos trotes, txotxola! Non da izxeli! Ze sustua pasaute, bai, oi pasauta dau. Oin behintzat, Postu in behar deu. Eskerra zuzen denekin, Pello, eskerrak, eskerrak. Honek. Oi, eskerrak, txotxola, eske txotxola. Behin da hon bat behar du honek, behin da hon bat behar du honek. Behin da hon bat meziet, bai. Haizu, zea, Pello, zuek baldakazu hemen, zea forma neoteko, zea gimnasion bat eberantzazu neo. Bai, bizikletatxuak eta olako gauzak. Ez dia beste mundukoak, baina bai. Aitz ezate hor du. Zentzilo bai, bai, terrazan pixkiat. Laro gehita amaika urteekin batan jarduten dut ez da. Iaizi, esatea. Iaizi, bantxe. Bani hon bani, bani hon bani, zozitzen zendula zuek ze. Aize, zea eharronekin jo, zanuakin bakarrik ez tala, horrekin bakarrik ez tala, itzen zenuela zeu zer gaito. Nik bizikleta jola taulatxo bat jarri, eta liburu ahundinak, haiekin irakurtzeko gaizkita jarri antxe, eta tiringi, hola irakurri. Korrikako egesan digu, kilometroak korritzeko. Korrika. Zuk uste zen lortuko deula. Bai. Egun ero miski atein eta rarara eta hola eta... Gero, animoa. Burua. Bai, animoa. Bai, Elkar animatu! Elkar animatu, ze... Azarretu ezko ez da zerritzen, eh? Hor du, zailak, hau! Azarretu bakitzen hola astean, ni formalatzen bat, ni baita, ni ez dakitzen. Kasoik ezain. Hola, izke, ena izasiko, eh? Hai, Carmen, kasoik ezain. Hori, bai, honen, hori da. Ale. Hori da, hor du... Que se luzka. Hori da. Zue, bai, que se luzka, bai, entrenatzeko izbaldak zue. Bai. Asi, kolge, entrenamentu txiki egin. Zuek entrenamentu egin hasi, nik mein da prestatuko eta. Ah, oso ondo irutzen zait, bale, eta nula... Plan, guazen, barrura. Venga, guazen man, behar esan duzen. Ondo ondo behar esan duzen da. Horko, restaurante hortan jo. Sufritu eten alda porta, jesu. Zamos, Maikruz. Bastante ondo. Ikustea, bai, atxura pixka bat zuzudu eta estilo pixka bat ere bauke eta bai, hau ondo dijo. Txanda ingo aldeu? Bengo ba, txanda nahi badan, eh? Jarri egin. Abar. Ba, iruzte naiz. Ondo, oso ondo. Ostia bizi zera gaur egun igatik maiteko zaitu beti! Aia ba! Sprint! Sprint, Mai Carmen! Sprint! Zagorrenek horrek esartu nahiik! Mai Carmen, nahi hau du! Anu eskolotik, limoizko abolostu nahi! Ez txokolatuzko, ez bestia! Txikitea! Anxa! Anxa maian! Pello, hartu bat! Hartuzuk! Aurre abeira zan, eh?
Arra! Alde bestia. Nes, oandik, eh? Te ingo lan! Alde meko! Ja, hori pixiat. Otsu ez da. Eta, gato lande. Ez ezin din, eto hori. Medan beste bat. Buxe hori, oixe, oixe. Ah, goxe na, eh? Au! Buxua. Txokolata egin derra, eh? Barra, erra! Oh. Bai, ara. Nota. Barrita energética baino bia, no? No, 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 tio, ingo non. Papira nahiko, papira nahiko. Otan. Ia, ma. Itxeko ala. Ez que, azkarregi maten nahi aiz. Otan. Tranquil. Jo txako egin zilego. Suave, Han. Osketa, hortxo, aida, sartuta, sartuta. Emai zela, bizea. Jota, gertu goiz. Emai zela, antzarra, granja, guantzarra, naun, eh? Inbutu guaporta, inbutu guaporta. Txan pixkatu, txan. Un pixkatu maia zupila. Oto. Spring, spring! My car, spring! Spring! Oh, mai, oin, han, nolin, jopa! Eske, gauza hotzuk bat, eske! Oh, zio, pixka, deskantatzen, eh? Venga! Baito, bezka! Aposto luak, ja, animatzen! Aupa! Bat badau, arpegi eta batzen baino. Bestek, eh? Ai, ama! Baigite haula dauna. Baina, haren ondol dauna. Iiii, venga! Arnaz hartu, suabe. Arnaza. Arnaza nola hartzea. Suabe. Abai.